Hau ez da amodiozko kanta, gitarrak sortutako melodia, sasilorez jantzitako lerkia. Joan den urtean abiatu ginduen, beraz, irudimena sari hori, interneten bidez, hamabi argazki hartu eta hor ere sorkuntza bultzatzeko, bai grafismo aldetik edo bai eskoa literaturaren aldetik. Eta partaide bezala hartu ginduen Azkue Fundazioa, aspaldidani badituko harremanak fundazio horrekin, eta badakigu Azkue Fundazioak lan handi bat egiten duela euskararen alde, na, ere gaztekin, teknologia berrietan, hainiz lehiak eta beraiek antolatzen dituzte, gubano gehiago. Beraz, guetako garantzitsua zen, sare horiek ere onkitzea, beren sareak ere onkitzea, eta hortarik, albezemat zabalkunde, zabalkuntza, emaitia irudimena lehiak eta hori. Hau ez da, maitasun kanta, odeia hori omen da pasio. Oartu gira, bai, emaitza aldetik hobetze bat badela, bai grafismoetan ageri da eskainiak izan diren lanak zinez denbora hartu dutela jendek egiteko, eta ere bapateko lan bat izan den batzuen dako, eman dezagun ikusi dute lehiaketa hori bazela, eta hasi dira idazten, eta hori ere biziki garantzitsua da, liburu bat idazten duzulari gehiago denbora emaiten duzu, biztan dena, baina bapateko lan hori ere hola, sohmena bapatean ateratzea, ez da gaizki ere, eta uste dut emaitzak hor diren. Berezitasuna da, lehenik argazki batzuetarik abiatuta, egia da badela lan tekniko bat, argazki bat badute, eta argazki hori aha moldatzen aldute, aha berritzen aldute, alde batetik, eta gero, ene ustez, idatziari buruz, behaute pixka bat argazkiaren gaia behaute alere oinagitza tartu, eta ez da beti erretxa, eta horren inguruan zerbait idatzi. Eta horren uste dut, baduten oinagi bat badutelarik, behar dute oinagi hori berrikusi argazki gintza aldetik, benen ere literatura aldetik. Eta, ene ustez, hori polita da, abiatzia erro batetarik eta ikustia zenbat gero adar zabaltzen diren. Inoizo parituen izun lastana, sentitu gabe mandako musua. Egiten ditugun ekimen guziak guetako garantzitsua da, biztan dena, eskoalegi guzian zabaldua izan daitezen, jakin araztea badela lehiaketa hori, eta albezema jende parte hartzea, eta gure ondorioak biziki onak izan dira, bai kopuru aldetik, ipar aldearen eta ego aldearen arteko oreka egina izan da kopuru aldetik, baina ere, nik egan ezake, biziki kalitatezko lanak eskainiak izan zaizkigu aurten. Doazen penak zerura, behar duten tokira. Testu bat izan da, argazki baten inguruan, eta, bueno, argazkia, bueno, edozein argazkik, badu erakusten duna baino gehiago, ez, beti. Eta kasu honetan nahiko argazki adierazkorra edo sugerentea iruditu zitzaidan. Dantzari bat izaten altzena agertzen zen, pilota plazan, frontoi baten, marran tartean eta, bueno, ez dakit, pentsatzen dut argazki estatikoa da, baina bueno, mugimendu bitxi xamarrak egiten, ez? Orduan, bueno, erreparatu nintzen dantzari horren itzalean, nez? Ta pentsatu nun badela realitatea guk realitatean guk ikusten duguna eta badela beste zerbait ikusten ez duguna eta errealtzat jotzen dugun hori bezain erreala dena. Orduan, pixka bat horri heldu nahi izan nion. Ez dakit, ez dut inoiz nire burua ikusi hola lehiaketa baten, ez dakit, lehenbiziko aldia da holako zerbait egitera animatzen naizena. Azkenean
interneten bitartez iristearen igual hola gertu, ez? Zuzenean zuri iristen zaizu eta igual gertutasun horrek bultzatuta, ez dakit, ba hasi nintzen argazkiak beira, nola testu bat sortu behartzen adierazten zen, testu horrek motz xamarra behartzuela izan eta bueno, nik uste dute horrek berak eskura jarri zidala, egiteko kontua, ez? Izan balitz, ez dakit, laberri bat idatzi bartzala edo ez dakit, segurazki nintzen animatuko. Eta bai, ez ustekoa izan den iretzak, ez da? Bai, egia esan, ez dakit, zari bat jasotzeak poza ematen du, eta are gehiago euskararen eskutik eta euskal kulturaren eskutik etortzen balde ma da. Nik kasuan behintzat oso pozgarria da eta oso, ez dakit, eskertzekoa. Hartzazu maitia, inoiz oparituen izun lastana. Euskal kulturak baditu egiteko modu batzuk, batzuetan hitzez eta beste batzuetan beste adierazbidez garatzen direnak, eta ez ditugu nahi astu izan ez batzuk eta ez besteak. Gainera, adinaren arabera ere egiteko moldeak eta egiteko moduak, nahiz eta funtzean gauza batzuk badoazen, belanaldi belanaldira pasatzen, gauza batzuk bereziak izaten dira eta horretxegatik adin tarte bi egiten ditugu sariak eta bizkate prozesua aztertzerak orduan, beraz, 25 urtetik gorako entzako izaten dira sari batzuk, 25 urtetik berako entzako beste batzuk, eta guztietan irudimena izan daiteke literarioa, izan daiteke grafikoa, horren barruan izan daiteke argazkia, izan daiteke margoa, enfin, nahiko adierazbideak zabalik ematen ditugu, eta gainera gero, bidea ikusi nahi dabenari ere, aukera ematen diogu, behira, osaketak eta egiteko, hemen dako azuz aukerak, 12 aukera, horien artean zuk egin, ia nola egiten duzun kolaz moduko bat, eta bar, bueno, nik uste dut jente gazteak eta gazteen artekoak asmatutako sari bide badala, eta parte hartzailea da gainera prozesua bera ere, beraz, gu gustora gaoz. Doazen zineztunen lekura, gu gandik urruti. Nire bertsoak zera toponimia argazkiari buruzkoak ziren eta hor aipatzen dut zer gertatzen ari den zera iparraldean nausiki eta heltzen zaizkigun atzerritarrekin eta pixka gure ohiturak ez galtzea eta izen horiek garrantzitsua dela izen horiek ez galtzea ere bai. Eta beraz nire testua autotutan argazkia zen gizon bat ahri baten zulatzen ari. Eta nahi eman izan diodan sentzua da pixka bat euskaldun izaite nortasun horri buruzko kategorizazio horren kontrako edo deserosotasun bat adierazten duen zerbait eta bora. Bai, aukeratu nuen argazkia izan zen, mobila hori SMS izeneko argazkia, hortxe agertzen delako niretzat interesgarri, garatzeko interesgarri izan litekeen historia bat. Hitz egiten dut, mobilak, mugikorrak, teknologiak gaur egun duen erakargarritasun horren horri buruz, jendea dagoela beti mobilarekin eskuan, jendeak beti badagoela bizi egiten pantaila barrutik pentsatu nuen agian poesia bat, poema bat edo alako zehozer agian pizka bat innovazioaren edo punto horretatik izan ditzatekela zehozer merezi zuela hori aurkeztea ez dakit. Zergatik? Kulturaren mundua gustatzen zaio. Argazkiarena edo idaztearena, eta bueno, noizbenka bai, parte hartzen dut, horako gozatzen bai. Bai, ikusi ditut, eta erakurri ditut
lan gehienak eta bueno, sarituak behintzat eta bai, uste dut zerbait interesgarria dela, azken finean iparraldekoa eta hegoaldekoa ba, kultura bakarra da, hezkuntza bakarra eta nik uste dut zerbait positiboa dela, holako gauzak antolatzea ikusteko existitzen dela kultur bakar bat, bai. Amodiozko kanta taupada azkarren zora bio. Kopur baldetik asko igo indugu, iseun lan aurkeztu dira, gainera 50 izan dira iparraldekoak eta beste 49 zuzen hegoaldekoak. Eta gero kalitate handikoak baita ere irudi aldetik eta irudimena lantzeko, ez? Eta nik uste dut gainera momentu honetan eta bizi dugun krisi egoeran irudimena nolabait zera, ez? Berpiztu behar dugula eta hori izan pizka bat helburua.